camporata de no corricará. Euskara lau da esan gure pele herria. Handikan baitu korrika kasi era berria. Bilbon ospatzeko tamba kilometro azkena. Salvadorren babesean emanen dulena. Gidariak antolatzen dugu eta bolondresa da. Zenean ba, guren artean hitz egiten dugu, maitxo bat jartzen dugu, eta gero bakoitzak ba, alduna edo dirua jartzen du, eta saiatzen gea kilometro bat erosten. Gero sobratutako diruakin ba, materiala erosten dugu, eta gero azkenean ba, materiala hori ba, zosketatzen dugu, zosketa txiki bat egiten dugu, eta holaxe antolatzen gea. Bueno, momentu hau izaten da pozgarria, borge jende atortzen da, atoratzen dugu ameketako bat, goizean, eta bueno, festa bizka bat egin dugu meakin, eta gurasoak eritotzen dira ere, korrika egitera, eta bueno, hori bitzen gera eta aurrea. Agure jainko baranua, zeta dosti guzekoako! Lekuko hartu nuen noin dela urte pila bat, goizeko iruretan goatzen ez, zela, Renfe pare hortan. Eta bueno, emozioa onduz, ez da esplikagarria ere. Daula, zirrara bat nabaritzen da, eta eramaten zaitu, azken batean eramaten zaitu korrika berak, ez? Testigo gutxi eta jarraitzen duzu kilometroak eta kilometroak egiten eta gero kriston agujetak izate dituzu, baina bueno, pozik. Nik uste dut Antiguoraino iritsiko naizela. Nire lehenengo esperientzia korrikarekin izan zen Aikako ikaslean nintzen garaian, Groseko Euskaltegian, eta suertatu zitean ba, lekuko eramateko aukera, eta noski gure izan zen unkigarrian hau. Zan nire lehenengo aldia korrikan parte hartzen, eta ba, Euskaltegiko ikasleen izenean ba, lekukoa eramatea izan zen gauza handia, ez, niretzako. Eta gaur izango hirugarren aldia, lekukoa eramango detela, Rekalden izenean. Abuztuak 31 kalean dagoen Afogo Negrorekin batera. Egia esan, haien iniziatibaz, haien proposatu ziguten, ea zerratik lan ez genuen hartzen ez dibana, eta noski baietzko borobila. Eta ja, hori, hori segin dugu. Gure peletik bilbora, abia da dinkorrikan. Euskara da kanporata, denok korrikara. Batzuk herria zoroit euskara zahantzi, bertzek euskara maite herria gaitzetsi. Hizkuntza eta herria bere xezloatzi, berek nahi daukute konpreniarazi. Bat abertzea gabe ez daizkela bizi. Korrika! Korrika! Baki genuen korrikako kilometro bat hartu behar genuela, da piraten mugimenduak ere parte hartu behar zula honetan. Eta bueno, ba, gero dana asamblea bidez egiten dagoenez, bus, proposamenak atea zidan, eta berriro ere sardinerak izatea ezkila bus, okurritu zitzaigun, azkeneko udaran gure izan ginean, eta ezkiletan izan nintzen, orduan, bus, bueno, horpegi berdinak, azkenean zaila dere jendea aurkitzea, eta bueno, eta ba, ilusio, ez lekuko eramateko, ze korrika ba, bueno, polita da, garrantzitsua da, eta ba, euskaldun guztia biltzen gaituna, da bueno, da ondo. Eskerrak ez dan kilometro osoa, 200 ero dira, esik egon dugu beto. Hori, urte ero ez dela hemen gaude, eta urten ere ba, lasarteraino haber korritzen dugun, haber aguantatzen dugun, eta... Bai, hemen din portutikan, gero kontxa guztia, eta hori, haber, lasarteraino irizten egon. Irizten magera, premio, salda eta txorizo pintxo bat. Presia bezate, gure teletibi bora, abia da dinkorrikan. Gure teletibi bora, abia da dinkorrikan. Euskara da kanporata denok korrikara. Gogoa konpli dezala euskal jendarteak. Euskaldun bihurtuz datozen urteak. 10 egun eta gaua.
eskorrikata euskara. Euskaldunei eskerrak bizturik zugarra. Gure peletik bilbora, abia da dinkorrikan. Gure peletik bilbora, abia da dinkorrikan. Euskara da kanporata denok korrikara. Batzuk herria zoroit euskara zahantzi, bertzek euskara maite herria gaitzetsi. Hizkuntza eta herria bere xezloatzi, berek nahi daukute konpreniarazi. Bata bertzea gabe ez daizkela bizi. Gure peletik bilbora, abia da dinkorika. Gure peletik bilbora, abia da dinkorika. Euskara da kanporata denok korrikara. Gure peletik bilbora, abia da dinkorika. Gure peletik bilbora, abia da dinkorika. Euskara da kanporata denok korrikara. Gure peletik bilbora, abia da dinkorika. Gure peletik bilbora, abia da dinkorika. Euskara da kanporata denok korrikara.